Epa lagunok, ongi etorri Lastatxaplen kanalera, ongi etorri Nova Roma demo honetara hor, bueno, guztiok daukagun gustatuko litzaiz guken joko horietako zerrenda luze hori, eta hau hor dudan joko horietako bat da. Eta ikusiko dugu demoaren bitartez tentatzen gaituen erostera, baina gortuan izan da ten urtean ere Total Warhammerrekin datorrena etorrita eta guzti hori, ez dakit zer egin duan dira. Demoak frogatzea beti ongi dago. Hau esaterako. Betanio, ez dugu ez da izenik aldatuko. Mugitzeko WAS eta D-arekin edo U bikoitza. Horra esatera. Ezin dugu ezer. Vale, bide bat. Guazen pizkanaga egitera. Bale. Bian lehen da ezi beharko ditugu hornigaiak etxak eta sortu bat izatera.
esaterako. Nagaria la indi bat dela. Bueno, itxuroso ere gelditzen da. Vale, eta ura eta guzti hori. Gaina herritar bakoitza behar du etxetxo bat. Ezin dira... Ezakit, ez bakoitzan esaterako sortu. Urarena non lortu.
guztiek etxe bat daukat. Hale betortzea. Bale, horretaz aparte jokoak ere ez du ematen beste tutorialentzako zer duguna.
A ver. Beno lagunok, hau izan da dena, espero gustoko zen zaizuela eta horrengoan gehiago. Agur.